Orduan zuok berriz erak kanpotik etorri direnetatik lehenengotarikoak izen zinen, Bai, ezta? baina ez, gu baino harina egon ziren hemen. Hemen Riojano batzu egon ziren, gu baino harina. Da, gero, gure hostien, 5 urte, 6 bat urte, atzera hua. Etorri zirenak, kentekeitzak kanpotik, bai galeguek, bai estremeñuek, bai burgalesak, baina hori izen zen, zer eskolan ikusten zen, hemen egon ziren eskola bi. Bata beku da beste goikue. Da, hau zen, esate baterako, eitua da berri. Osea, zen... Banandut egoan, ez da? Los de arriba y los de abajo. Zen, erdi bilute. Da, gure eskolan, zata dut, neun nintzen, kanpotarra, beste, bueno, beste, ni baino harina egon zela, baina ni baino gazti haue. Bizok. Da, gero hasi zinen etorten beste batzuk, baina denpora askun bizok. Bai.